Asi da zen izango dugu lehenengo, lehenengo zenbakia? Ba, ba. Ja, ja. Behi da, ba. Zero. Ba. Ez, behi da. Etxemen bukatzen du? Ez. Bote zer da? Borobila. Baina zerena? Zer da? Kea? Batena. Eh? Kea. Zer bat? Kea, oso ondo. Eta zer bat? Zer bat ke borobil daude? Bi. Bi? Nu? Bi. Bat. Bat. Eta zer bat? Bat. Eta behi da gizontxo hau, bere sudurra honekin, eta txapel txiki horrekin, zer du? Bat. Eh? Bat. Bai? Zeinote da? Zeinote da burren da? Urte bat. Bi. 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 Bi? Seguro? Bai. Ia, ia da. Begira. Hipopotamua. Gizonagoa hori da pentsatzen. Bi. Eta pentsatzen ari da, eta pentsatzen dituen... Bi. Borobil pentsatzen ditu. Bi. Hori da pentsatzen, eta hori esaten dio lehengo gizontxoari. Jarri bikoa bezala. Eta begira nola jarri da, belauniko, lehen txita polita egon da bezala zen. Bi. Bai? Bai. Zigotu duzu, duzu ezin ditu. Baina, liburu honen gainean ditu trampa, ditu trampa txikiak. Begira ze trampa txikiak dakaren, eh? Haidik itzen dugu, eta di lagun daude. Lehen hipopotamoa, eta buruaren gainean txori bat dauka. Segurazko somorroak entzeko dukotu txoria, buruaren gainean. Hola, pika eta pika dugu da txoria, somorroak entzeko hipopotamoa. Bai? Bi. Guai, hurrengo zeinote da? Iri. Bai? Bai. Bueno, a ver. Iru, bat, iru, eta iru. Iru etxe. Trampa. Trampa txikia da, egiratu da. Dorea. Bai, iru dore. Beste? Berita, eh? Eta, begitu gure ezera, gure hipopotamoa. Sota batekin. Ez da xagua. Ah, bai, arrozi dezu dane. Xagua da. Soka batetik, darama, globo bat. Eta globo horren forma zinera da? Iru. Iruaren forma. Pasako dugu ia horren bat zen atatzen da? Lau. Bai, ez da dezu da? Bai. Gertatzen dena da, hemen ez dala iru zenbakia atera, hemen globoa atera da. Tardun pasa egiten dugu eta berriro ere, bat, sanerekin, bi, eta iru.